Hola, zuek, etorri galo Gorroñora, heldu gaia, eta jumia ginen bungalora, eta junga hipikara. Ez gazartu, konturatu ingalako, baina isa. Beitu, hau da ikusten dana sarreratik. Beitu zuek, dia holan, literak, hemen dauko takillak diela un timo, sartu dugu euro bat eta tragau indozku, bai dauko armaixua. Amantak dare zuek. Eta hemendik dago komuna, dala superrarua, pizten dozu hola, eta dauka argi hori bakarrik, bien de raro. Hemen beste bat, gaiaz hemen dauka zulamen izpilua, hemen dago komuna, hor dutxia, eta hemen, bueno, la biztita batzu, kalera, eta hemen dutxia, txuen, nun bizten da, beste izpilu bat, eta dutxia, ai, gatazko biniz, dutxia un poco ranciola, eta hemen gare. Gure gelatik irten, eta ikusten dia hor ziburu batzuk, ulertzen ez da benendako kolumpixuak diela, hor dauko mixino bat, eta hemen beste bat, ja, eta hemen argitxo bat, eskiara jaizteko. Zuek, helduga kalera eta kriston berua etxen da, osea, bidian gentozen esaten, hombre, ba, igual erropa gutxe karri dugu, ez dakiz erta, kriston berua etxen da. Junek eskatu dago eskatua. 12.50. Eta taradotze hau. Eta prezua. Hola, ze moduz, egunon, bueno, esnatuga, preparauga, hau da nire peinaua, eta hau da make-upa. Lortu betela por fin eyeliner larroz bat, super posik nago, nire outfitakin, dala praka honek, hola, kalzetinak evidentemente marraskitsuekin, eta horreko honek, eta errioneria eta jertzia, porque a ver, ella es fina, pero tampoco tanto. Daukat hemen katu bat observatzen, super potxolitua, oingo jazugo saltzera, bodegara goiaz, eta gero bazkaldu jo leku baten, en plan, bilen, inoiz ez duguna itxen, hola goiaz bazkaltzera, eta gero poteito, eta ikusiko berse itxen dugun. Hola, irtenga bodegatik eta oso ondo, pixkadate txapa izan da, baina oso ondo azaldu duzko, en plan dinamiko, eta gero manduzkue probatzeko bi ardo desberdin, beltza eta zurixa, eta jatekoa egin manduzkue, eta hori kriston egura dizitzen da, berregaitxik nago begisak itxita, oso guai. Eta oingo jaz, a la calle Laurel, hori dela poteuan kaldea. Bueno, zuek jaziga poteatzen. Asi, a ver, oingo jaz eskaltzera petzela, eskaltzera goia zelekuak izena. Etorriga merkadillora, gozaldu dugu, eta dia 12 aldean edo, eta etorriga merkadillora, berse topatzen dugun.
Beitu, liburu hau erosine ban, modo ñoña, ze men jartzen da ben bezala 3. partia eta beste bisak irakurrita dauzkat. Eta hola xen, beitu, holako patolua da, entatzetik. Hola zuek, ze moduz, bueno, flipatzen egongo esate, azin eman bidizua logorraino eta bukatzat nire txoko zukaldean. Bai, ze, bueno, atzo etorri ginean logeratu nintzen koetxian, eta ezin eban despedidu. Eta gaur goizian, bueno, oso goiz, luzia izan da, oso astelena. Orduan, izan da naiz, hain astelena esan dut. Bueno, erosiko txokolate pixkat, eta hola, pues, mas muti ez. Eta guneiz diara, nire txonduan dagolako praktikamente. Eta ja gabonetako gauzak adari zuek zebroma da hau. Baina, bueno, ikusi dut, marabila hau, osea, da, txokolatia gatzakin eta karameluakin. Me encanta. Orduan, bai, ikusi dut, eta egin bihot pixka derra zuekin. Kontatzeko ze moduz jundan astegura, praktikamente. Así que, bueno, lortzo tenia zabaltzia. Behitu dator, hola, alde baten, hola, estetiko. A ver, bizati moztu dut, geixo joango tela, seguramente. Ura beti hidratauta mantentzeko, Bueno, kontako eta asteburua. Ikusi zinuten bezala, junginen bodegara, bueno, junginen ostiralian. Kapaz guen gabaan, goizian jeki ginen, danu batera, prestau, no sé cuantos, eta junginen bodegara, zokagula 12etan. Super orduana, 12etan lehen hau, eski igual dira. Osea, porque, zezaten du, osea, guk izaten ginen, zera begu, 10etan egin ardo bat, pues evidentemente, ez. Bodegia izan zen, nik eneban horako espero, porque, sekula eneban junda, inginen, lehenengo turra, esplika oso eskunfi bat gauza, neskia jatorra esan, dinamikia esan. Así que guai, nire gaten egin beste guztau zen, lako gurekin zu normal batzuk ezienak isiltzen. Errespetu pixkat, behitu aspertzen baza, eta punto. Eta gero, eskin izozkuen bilardo zurixa eta beltza. Zurixa oso ona, baina beltza jaten guztau 0. Eta gero gumenen Kai Laurelera poteatzera, eta bazkaldu ginen meson zid deitzenan leku baten. Ai, ama horko zetak, osea, flipatzen, zetak tipo plantxan, berakatz eta olixuakin tipo lagua. Superronak, superronak. Eta gero bazkalduta gero, eta hartu ginen gura, bostemunta 2 ordu bazkaltzen. Porque, a ber, berando jo ginen eta pila bat plater ziren, oso nesu bandana, baina tardago ginen. Jo ginen Kai Laurelera poteatzera. Eta, hori, poteago ginen, lafatu ginen pintxo batzuk, eta jorra gara jo ginen. Batzuk nahiko goiz juntzien etxera eta beste batzuk, goiz, baina goizian goiz. Eta, izan gutu ginen, zumarra gaur etxuko gazteko herria bat, oso gatorra, ikusten basarete, oso ondo paso ginen. Eta gero ginen etxera, horrengo gunean dutxau, osea, pixkaloen ginen, dutxau, egantzi, maletakin, eta junginen merkaba ikustera, batzuk zer supermoti merkaba ikusteko, eta beste batzuk nos la sudaba. Pixkat esastre maletak itxian hori, kuadriako batzen gauzak astu jakuen bertan, eskerrak nire nintzela bat, bestela igual nire bak mitxanja, baina izan kastua, eta hori gero bueldago ginen, bazkaldu ginen, merkaba pixkatu horrein hauzuan. Bueldago ginen zentrora, jan ginen, eta bergara bueldago ginen, eta nineuen loseko. Así que bueno, oso ondo pasaba eta azte buruan, bihar zuan neukan, da lo mejor kriston taldean dixan jutia, porque kriston barria guetatzen ditxuzu, baina, leko askotera juteko, una mierda, nik superrondo pasau niban. Nire kuadarrilla da, lo mejor zoratuta dare, benetan zoratuta dare, osea, lokas, baina bueno. Eta hori, bueno, espero dut bidixua asko gustau izana, eta hurrengo bidixua, da ikusteko zeren inguruan dan, eta bero gustatzen jatzuen.